Oso modu positiboan, alde batetik ematen dielako gazteei aukera, beraien etorkizuna diseinatzeko, aldatzeko, eraldatzeko, proposamenak egiteko, eta bestetik ere oso importantea beraien erantzukizun hori sustatzen du, gazte irekiak. Bestalde, Eusko Jaurlaritzari ematen dio aukera ikusteko gizartearen esparru zehatz batean, zein iritzi dauden, zein kezka, eta hori ere azken finean oso garrantzitsua da. Gazteen artean gogo hori sustatu behar dugu parte hartzeko ekimenetan, parte hartzeko gizartean, parte hartzeko etorkizunean. Entzun egin behar ditugu, eta entzuteko modurik aproposena da beraien proposamenak gauzagarriak diren neurrian aintzat hartzea. Parte hartzeko tresna ezin hobea edo tresna bikaina izan liteke, ematen dielako aukera, beraien etorkizuna edo etorkizunean parte hartzeko, proposamenak egiteko, garatzeko pertsonalki eta erantzukizuna hartzeko, eta hori gaur egungo gizartean oso garrantzitsua da. Mugarik ez ipintzea euren buruei, idea batean zentratzea oso garrantzitsua eta idea hori lantzea. Ez da benetan sinestea zerbaitetan, eta gero pentsatzea nori eskainiko diot aldaketa, norentzat zer egin beharko dut hori gauzatzeko, ze baliabide beharko ditut, azken finean da lantzea pixka bat garatzea egitasmo hori, eta batez ere nik aholkatuko nuke taldean lan egitea, beti ere ikuspuntu anitzak batuz ibilbide asko aberatsagoa delako.